Nokia C6 terminala abiarazteko bateria eta txartela jarri behar dituzu, hemen adierazten dugun moduan. Gero sakatu goiko eskuineko aldean dagoen botoia eta hasierako animazioa agertuko da. Sartu PIN kodea. Lehenik eta behin ordua eta data aldatu behar dituzu. Horretarako sakatu hora ikonoa ukipen pantailaren goiko ezkerreko aldean. Orain joan opziones aukerara eta aukeratu ajustes. Sakatu hora eta uneko ordua jarri ondoren sakatu aceptar. Gauza bera egin behar duzu data aldatzeko. Aukeratu fetxa eta sakatu aldatu datuak eta sakatu atras eta salir. Ordua eta data gordeta geldituko dira eta hasierako pantailara itzuliko gara.